kiroldegiak baditu urte batzuk. Beste hainbat lekutan gertatuan bezalaxe beharrak handitzen joan dira. Baita kirol pautak eta kirol erabilerak eta modak eta aldatu egin dira, eta udaletxeak ikusten zuen kiroldegiak behartzuela birmoldaketa bat eta zerbitzu berriak eskaini ahal izateko berrikuntza bat, ez? Hortik aurrera, 10,6 milioiko diru laguntza lerroa zabaldu gendu 4 urtetan, 2017 eta 2020 urteen bitartean, eta Urnietako udalak bere burua aurkeztu zuen, bere proiektu aurkeztu zuen, eta kirolaren esparrutik diru laguntza bat egokitu zitzaion. Egia da, Urnietako udalak planteatu duen interbentzioan kirol zerbitzuak ez ezik badaudela beste erabilera kulturarekin zerikusia daukatenak, eta hor ere iruditu zitzaigun bidezkoa zela, arrazoizkoa zela kultur zuzendaritzatik ere diru laguntza bat bideratu ahal izatea, eta orotara 450.000 euro bideratuko ditugu Urnietako udalarentzat, ekipamendu hau, obra hau neurri batean behintzat babestu ahal izateko. Jakin badakigu batez ere udaletxe txikientzat erabaki estrategikoa dela. Erabakitzea hainbeste diru bideratzea kirol ekipamendu bati. Jakin badakigu batez ere udaletxe txikientzat ez dela erabaki erreza, beharrak asko dituztelako, eta kirol ekipamenduak orokorrean oso garestiak izaten direlako mantentzen. Eta alde horretatik guk beti ere esker ona erakutsi nahi dizuegu, kirol arduradun bezala ikusten dugulako Urnietako udalak kasu honetan lehenetsi egin duela inbertsio hori agian beste aukera batzuen artean. Eta bideratuko dituela fondo eta diru mordo bat kirol ekipamendua berritzeko. 8 milioiekin zer egingo dugu, zer da benetan egiten den apustua? Nik uste esan ditekeela garatuko diren 6.500 metro karratu berriekin kiroldegi berri batetaz nolabait hitz egiten ari garela. Hain zuzen ere, egungo kiroldegiko bizkarrezurra da aldatzen dena. Mantentzen dira eskubaloiko pista bat, futbol zelaia, baina gero jadanikan beste espazio tronkal guztiak berritu egiten da, berri izango da, kiroldegi berri bat izango dugu.